Ezagutzen alduzu Tantai basojabe kooperatiba. Irabazi asmorik gabeko kooperatiba da Tantai, tokiko ekosistemak berreskuratzeko eta basoen ekoizpen eredua eraldatzeko anbizioa duena. Tantaiko langileok, basojabe pribatuei zein publikoi laguntzen diegu beren basoa kudeatzen. Plangintza diseinatuz, aholkuak emanez, basoko lanak eginez, diru laguntzak tramitatuz eta beste hainbat lan burutuz. Klima larrialdiak, biodibertsitate galerak, gaixotasun eta izurriten gorakadak, globalizazioak eta kontsumo mugagabeak ataka larrian jarri dute natura. Urgentziazko eginkizuna da kontsumo eta ekoizpen ereduak berrantolatzea. Laborantza intentsiboa alboratu eta ekoizpen eredu jasangarriak sustatzeko garaia da. Oreka berreskuratzeko garaia da. Nekazaritzan eta abeltzantzan urrats irmoak eman dira azken urteotan, eredu ekologikoak indarra hartu duen heinean. Olatu horrien heldu nahi diogu guk ere basogintzaren aldorretik, eta buru belarri dihardugu besteak beste Erresuma Batuan, Frantzian, Belgikan, Alemanian eta Suitzan hain ezaguna egin den estaldura jarraituko basogintza eredua lantzen. Bertako espezieen alde egiten dugu, egokitzapen ahalmen handiagoa dutelako eta aniztasun genetikoa indartzen saiatzen gara aberastasuna bermatzeko. Intentsitate baxuko mozketak egiten ditugu, zura eta egurra eskuratzean, basoaren egitura ahuldu ez dadin. Basoak ez du inoiz estaldura galtzen. Hau da, ez da guztiz soiltzen. Izan ere, ekintza bakoitzean, ekoizpenak adineko garrantzia hartzen du, ekosistemen babesak, uraren kalitatearen hobekuntzak, CO2aren finkapenak, aisialdirako balioa indartzeak, eta beste ekosistema zerbitzu batzu ezornitzeak. Horrez gain, sektoreak bizi dituen lan baldintza eskasak iraultzeko anbizioa ere badugu. Izan ere, lan ordu luzeegiek, praktika arriskutsuek, lanerako arropa eta lanabes desegokiek eta bestelako axolagabetasunek muturrera eraman dute baso sektoreko lanen arrisku maila. Tantai basojabe kooperatiban lantalde integrala dugu. Teknikariak, baso langileak, ingeniariak, administrariak, baldintza berdinetan dihardugu guztiok. Eraldaketa abian da. Dagoeneko 100 basojaberi ematen diogu zerbitzua. 250.000 zuaitzetik gora landatu ditugu eta 2.000 hektarea baino gehiago kudeatzen ditugu. Hala ere, bide luzea dugu oraindik. Txikitik eta era kolektiboan dihardugu, eguneroko lanean arreta jarriz, geroz eta zabalagoak diren sareak irmoki ehunduz. Bide honetan, dozenaka norbanakok eta elkartek eskaini digute laguntza, bazkide laguntzaile gisa. Horien laguntzari gabe, ez ginateke hau esaten ariko. Ez ginateke ariko, bestelako basogintza baten loraldiaren hastapenetan, bideo hau ekoizten. Bide luzea dugu aurretik. Euskal Herriko basoen egoera hobetzeko eginkizuna, ez baita berehalako kontua. Beraz, inoiz baino gehiago, proiektua indarrez errotzeko garaia da. Datorren bidearen parte izan nahi baduzu, bertako ekosistemen eta ekoizpen eredu jasangarriagoen aldeko olatua hauspotu nahi baduzu, egin zaitez Tantaikide, batu eraldaketara.